gaurko saioa Jonekin hasiko naiz, ezta? Bai. Bai, prest zaude hasteko? Bai. Earki. Esan duzu arrai pastela egingo dezula. Osagaiak esango dizkizuet. Tomate fritua, arrautzak, otarranxkak, makilatxoak, legatza, esne gaina eta tipula. Prest hasteko. Bai. Nondik hasiko gea? Olioa. Olioa. Olioa, hementxen, zartagilan. Bai. Listo, neko? Bai, egon. Momentuz horrela? Bai, horrela bai. Bale, arki. Horrela. Oain tipula. Oan tipula. Nola bakiko dizu tipula? Txiki da. Bale, laguntzen ibali mazu, abisa, Bai. Badakizu ez, zumaiti datozten, gure gazteetxo hauek. Atzo hasi ginen, eta azte guztien zehar, pasako dira, 8 urtetikan, 12 urte bitartian. Hori da. Nahikoa. Bai, Bai. hori da. Listo. Honekin arma zutatata egin azkenengo, Bai. zera, mendiozu onditekin horrean, batetik bestea, azken ikutua eta. Hori listo, olixetan, Bai. horren olixoa berotzen, ipinikoet, hemen. Hori da, goxo, zu estien egingo dugu, ezta? Suabe. Bota bildurri gabe, hotza bota. Bildurri gabe hotza bota, beste olixoak emagizu, kontu zeu behar bala. Noletan aukeratu zuzu, zera, arrai pastela egingo duzula? Etxean asko itetela. Askotan egiten altzu, bai? Bai. Hori da, eta gehienetan beti arraiana o aldatzen juten zera? Ez beti arrainen. Beti arraiena, erki ba. Hautan aprobetxetu gara. Bai. Jarri tonea, Hau suabe nahi zu hemen zapotxatu ingo dugu, ezta? Bai. Zu estian, erki. Bale, beste pausua bitartian, hau bitartian. Bai. Lehatza, Legatza. bai, Bi hartuko dut. bale. Zatilak. Holaxen. Gaur adibidez, lehatza aukeratu duzu. Bai. Baina bestetan igual itxaskabra, osapuak indare berdin egiten zu, beti lehatzakin. Gehienet beti. Itxa gehienetan beti lehatzakin, ezta? Bai. Itxen bazkatzen lezuzu. Bai. Bazkatu eta gozi ez da behin pixka bat. Bez. Ez. Zuzenien eskolara, Bueno, pixkatean. pixkatean egon sofan, eta gero... Eskola. Arki. Eta kirola oso zer desberdin egiten duzu eskola ordutatik kanpo. Bai. Bai, Zertan duzu habilideza? Futbolian. Futbolian, futbolista ona izango zazu orduan. Sukaldiako itxura honekin, futbolen ere ona. Bale, beste pausu bat. Oain horrea bota. Bale, hene pixkat orduan indargehiago emango diot. Hori da. Orduan, hautsen pixkat, hori da, indartzen danian pixkat, gorritzen danian, arraia hor, Bale. erdi frijitu bezala egingo dugu, ezta? Bai. Jarki. Oain arrautzak. Arrautzak, bale. Nik hau zaituko xut, eta segi garrengo pausuakin. Hola, xen. Zenbata nahi dituzu? Bakarra. Arreba. Arreba, Bai. zarro gazteo? Zarro. Zarro. Zema pare bat urte zarro? Bi. Nola du izena? Ani. Lamendikan gorantziak. Bera ere animatzen da, zean sukaldian? Ez. Gutxi jo? Bueno, norbait bihar da isorita jan egiteko, ezta? Mm. Baina, holakotan zuk ezan, bueno, maila gutxienez jaso, ezta? Bai. Ondo. Hau, igual, listo? Sartu kalde garraia? Bai. Venga, ba, sartu. Kontuz, guan olio beru da dota. Hori
Zua pixka fuerte hoan, ez da? Bai. Arki. Bueno, hau egiten nahi da bitartean, ematen diut demora, jarraitzeko beste zerbaitekin. Guain tomatia. Tomatia. Zema bat kollaraka. Pare bat? Lau. Lau ondo kontatuta, ez da? Bai. Datu zehatzak ekarri ditu eta ipiniko ditugu gure atarian, errezetan kantitate guztiak. Ikusi dituzu 3 arrautz, 4 kollareka, Eta guain, Eta orain? Ez den gaina? bai. Bale, ba. Hau nastu inberdezu, zerrekin nahizu nastu? Barilla batekin horrela? Bai. Erki badak hau, danetiak hau txorienen. Hemen, listo. Jarri, prest. Eta bona izu ez negaina botatzi, ez da? Bai. Zu nahizu nian, nik lagunduko botatzen. Haizu, eta bitartean ze gelan da ze ekitaldi egiten dituzu, bereziak, ez horrela. Antzerkia. Antzerkia? Bai. Beira. Eta zuk hartzen duzu parte, antzerkian? Zertze, protagonista? Bueno, Zure Laura. papela zer da? Zerrena da? kaleko gidariana. Gila bezala horrela, ez da? Bai. Beira. Eta ze biltzen zure herria erakusten da horrela batetik bestea? Bai. Bai, ondo herri polita benetan, Zumaia, Zuk esan ze kantidad, Naztu bitartian, ez da? Beste pixkat, bukatu gabe, baina beste pixkat. Zartu, naztu. Eta adibidez, antzerkia prest dakazunean zein etortzen dira ikustea. Ama, familia, Bai? eta gero beste eskolakuak. Beste eskoletakoak. Bai. Eta Bueno, beste eskolako, Zumaiko beste eskolakua. hori da. Eta baita ere igual aldamenetako herritakoak ere bai adibidez? Bai. Zaustik handalora juten aldia? Zaustikan? Bai. Eta zestuatik handare bai? Bustako. Uste tezetz. Gatz pixka botako. Bota jozu gatza, hortxen, bai? Honeire bai. Hori da. Arki. Beste pixkat? Honei. Bai, bota jozu. Hori da. Eta honeire pixka. Vale. Eta horten antzerkia egingo zio leku berezi batian. Bueno, leku berezian ez, eskolan bertan. Bai. Baina zein etorko dira ikustea. Herriko helduak, Bai. ezta? Bea gustora, eskursioko eguna izango dutelako, autobusian danoa eta herriko eskolara beraien egoitzatikan jaitsiko dira zuen antzerkia ikustea. Bai. Hori izan sorpresa, bukaeran zuek ontza beste antzerkia antolatzen. Bai. Eta gero bukaeran hori izan proposamena baino xuxixilikan honek gelako Bai. kontatu, Hori izango dala, Bale, listo. Beste pausua. Guain, gambak horre, Honea, bai. deitu ingo dizkogu. Bale, zurituta, ez da? Bai. Bale. Nik lagunduko baitaren. Hori da. Orduan, antzerkia prestatzen. Arki. Eta eskolan zer dakazue? Areto ondila, bai, Bai. Hori da. Entxina, berro, argazkia jartzen ditugun, Nolako da eskola, Politxa. polita da, Bai. Ondo, eta zer leku dazka. Aretoak antzerkiak egiteko adibidez. Bai. Gero, errekreoa, frontoia ere badakazu, Bai. Hori da, frontoia, Kanpo futbola. kanpo fuloa ere bai, Bai. Beira, Honea bota. bai. Eta eskola nun dago, herritik kanpoa, bertan, nun dago? Bueno, pixkat, pizkineri. Iskinan. Baina, bueno, ia herrian bertan, Bai. ezta? Zu pentsatu zazu Zumaia asko handitu dala. Bai. Listo, habek hemen dazkau. Bas, Zuaz iruditzen, baju dakaula, pixkat taltu ondo? ondo horrela. Ondo, eharki da. Bale, guan ditugu hemen makillak baitaren. Otxo bai. Hori. Hori hemen, hau xin honela. Eta makillakin zerrin berdeu. Baitare honea gehitu? Bai. Bale, baki ba. Hori baki. Zatitu, zati txikitan.
Ni pentsatzen dut pastel honek dakan bentaja dala, egun batian baina gero pare bat egunian da horrela frigorifikoan ondo mantentzen da, ez da? Bai. No. Batzutan nahi zanez gehoan udaran, zea fresko jateko ondo, hotzian. Bai. Eta gero, neguan egiten marin bada, epelian. Bai, ez da? Bai. Hori da. Arki. Hori da. Eta bedanak barura, ez da? Bai. Vale, listo. Hori joaz iruditzen, nahiko dakala, beste pixka botako diot. Pixka bat nahiko badaka, ez da? Bai. Hori, nik zaituko dut bate pegatu gabe. Orduan ama izan da, Platera hau erakutzi dizuna. Bai. Eta pastaretik aparte beste zerbait egiten duzu? Bai. Postriak eta adibidez? Bai, badakizu, Arki. Bueno, orduan guan prestatzeko gea, guan datorren pausua. Eta ze izango da? Hau dana egiten danean, Honea bota. honea bota, Eta nahastu. dana nahastu, eta turmizakin birrindu egingo dugu baitaren? Bai. Tekstura hola gelditzeko kremosidadian? Bai. Vale. Zeiru izen, hau listo daula? Bai. Bai, zuzenean bota barrura. Zein, kontuz, hori da. Hori da. Nika bultziko, zein, gazei, bota, arki. Lana barrura, Gambak eta mutilatxuak eta behatza eta... Osa jarra dago, nera? Bai. Kainabirakin dago taltzen molia da, arrantzata, bai? Bai, lagunekin. Lagunekin? Arki. Eta txibitan dago, zaten zea? Bez. Ez. Listo. Ben. Zaka autoia. Men, goikoi. Ah. Goikoi. Xabe, sartu. Arruan sartu. Hori. Listo. A ver, zen hola tekstura. Eharki, Bai. Dana txikitu dugu ondo. Hau, batea. Barrura. Eta guan pentsatzen dut hemen moldia dakazu prest. Bai. Moldian sartuko deula, ezta? Bai. Vale. Kontuz. Kontuz, fila, plastikoekin, barrura. Bota. Bilduri gabe, dana barroa. Honekin lagunduko dugu. Dotore hartzen dugu, koloria polita, Bai. Perfecto. Guan lagabian sartu baino lehenotik jo, uru pixkat, ez da, Bai. baino Marian. Hemen ura, zeu bota. Kontuz, Hori da, horrea. Pixka dana hartzen du. Arki, zema demora emango diogu labian. Ba, palilloa sartu eta behar ondo da bestela. Hori da, parilloak gainduko dio, inda da, honesto inda, ez da? Eunda zenbat? 80. Eunda laro egin, hori badakat, prestak aldabia. Eunda laro gehi. Lehen da bizi igual, 20 minutu nola pakien lagako deu, eta gero ziko geha begiratzen adibidez. Arki. Nahi joa barrura. Txura hona daka. Bai. Listo, guan orduan, entzun dezue 20 minutuan, lasai ongo eta gero, palillo ez hartuko dio. Itxura. Karo, gero, 20 minutu utzi dizkiogu, eta gutxitxo, aber guan beste 20 minutukin, guztira 40 minutu. Zartu aber ziruditzen zazun. Guain ondo. Guan ondo, ez da? Hori da, lehen 20 minutukin gutxitxo, eta guan, listo. Behar ditu, 40 minutu gutxinez behar ditu. Kontuz, labanakin. Txone, berua dao, negateakoet eta gero zu jarraitu, bale? Kontuz, hau uratzea, alde gabe.
Zuk ematia nahi buelta honik? Nola? Zuk. Bai? Bai. Venga, ba. Gero igual, hola garbi da. Halaxe. Perfecto. Está, perfecto ez alda. Plastikoa bertan gelditu da, osea, plastikoa kendu berrik ez. Txotxa hortxe utzi, hori da, bai. Perfecto, Bai. Eta orain aurkezteko Bizati. bizati. Bai. Hori da. Nitruko bat erakutsi duzut. Nola bizati bakarrik, biskat, ipini behar dituzu, ezta? Bai. Bizati janean, normalian, erdikoa jartzen dira. Ah. Bai, hori da, hori hemen aldamenean utzi. Bai, ez egizeratik handan, baina gehienako isi egiten dira. Bai, barrua ondo ikusteko. Amen. Bai, hori da. Arrazatia, Bai. Ze polita, Bai, ikustu paldea, haure polita. Koloria, Bia, ikustuko nuen, a ber, koloria nola jarriko dugu. Piskatola gaineka, nola nahi zuen ikustu. Beste. Aldamenean, bizinak aldamenean, egarki bat, zeu, holexe jarri ba. Holexe, bai. Hau, itxura hona dakana. Hona, paindu egin behar dezu, ezta? Bai. Bale, ba. Paindu egin behar. Hau, pixka zentratu egin behar. Hasia paintzen. Bai. Osoikan orditik ebakita tomatia. Horrela. Horlexe. Mira. Kanbak abek egozita ekarri dituzu, ezta? Bai. Hori, beste ere tomatia. Erki. Artista, ze fina, Oain, hemen. Oan, kolore pixkat, bizitasun pixkat, litxuekin, ezta? Bai. Bale, ba. Oin. Otsen tartean. Niskin nien. Jarri zuen ezun bezala, jarri pixka badakauta. Bai. Infinian, txenaiko, zen. Hemen nire. Beste pixkat hor. Pudina. Arki. Nahiko. Nahiko, baxen. Eta oain. Oan ze falta zaio, maionesa pixkat, Bai, ezta? gamba engaina. Gamban gainean. Horrela. Hala da. Artista, Ui. Hau kendu dugu, nola egin dina, hau fuera. Zelandu duzu beste kutsarilekin almazu. Horrela, bilakin tita jarri zazu, batekin hartu maionesa eta bestekin lagundu, hor gaina botatzen. Horrexe. Eta kapuntegi ona, Hola. Horain beste. Bai. Eta ban nik hartuko nuke hori jontetu, ez da? Bai. Hori da. Honei. Hori da. Pixka. Hau goxatu ingo dugu letxua, ez da? Horki, entola. Artista, Gat pixkat. gaz pixkate bai, antxenakazu. Jon, fenomeno, Bai. Fenomeno. 10 urte, Bai. 20 urtekin, bueno, izango te da. Hori da, gaurko lehendabiziko platera, arrai pudina. Bai. Itxura oso ona, erten diu, perfecto. Eta oan, daztatzeko momentuan, ea nolakoa da, berala gatoz. Gure xefaren azken ukitua, tipula txikitu eta oliotan zueztitu. Legatzari azala kendu eta zatitu, da zartagian egin. Otarranxkak zurituta eta makilatxoak txikituta gehitu. Arrautza, tomatea eta esnegaina nahaztu. Aurrekoa gehitu eta guztia birrindu. Moldea bete, Maria bainoan jarri eta labean zartu. Gamba zurituak, tomate txikiak eta maionesa pastel gainean ipini. Letxua eta oliba olioaz lagundu. Listo, Jon, prest, dazatzeko. Bai. Hori da, zati hartuko gamba eta maionesakin, eta dana barrura. Goxua dago pastel hau, Benetan goxua. Lehatzan zaboria, indarra, makilatxuakin eta danakin, Bai. Artista, oso ondo. Eta oan, Ander,
Torri, zatoz gurena. Ander izango da, bigarrengo platera egingo gaitun mutila, ezta? Guan ikusi duzu, nola egin duen berak, Jonek, eta zuk ere bera bezain ondo, ezta? Eskerrik asko tortzeatikan, Vale. zuri gero arte, eta zuri, esan, beralaxe gatozela zure platerakin, bizkotxua.